Atea gehiago estropaitea, argi genekanetan da irabazi nahi genula. Ta, nahiz eta hasieran pixka atzetik ikusi seitun gure arronkeran sartu ganean, boi, aurrea indeu. Eta bueltakoan ere asmatu gula emateu, eta bastante atzean utzitugu gure kontrarioak. Eta gero gaina bestetan datika, ba hori, Zierbena eta Santurtzi erolia gaur, eta generalean Zierbena bai, hasi que oso pozik. Bai, bai, gaurko lehen goaztean pixka penak ikun ginean etxea, eta gaur inbar genuna indegu, gure ustez, eta oso pozik egia esan. Hemendik aurrea? Ba, hori, aste bete gatzea liga bukatzeko, eta berdin, ba, bi estropa gure tandatik ateko ga, bigarren tandatik, eta tanda irabaztea, eta gero etorri behar duna.